Jerri Eskolati gatoz, lehenengo batxilergoko ikasleko talde bat ekarri dugu, bisitan, eta egia esan, aitzuge aste oso bat nolabait lantzen ekonomia gaia, baina batez ere etxearen ikuspegitik, ezta? Nolabait hilabete batetan, etxean edo arruntean ze gastuk dauzkagun, ze irabazi dauzkagun, eta horrei buruzko hausnarketa bat egin. Honea egin dugun bisita honetan, egia esan ikuspegia zabaldu egin dugu, ezta? Baliagarri izan da pixkat, etxeko ikuspegi horretatik pasata, enpresa bat zer dan, ze enpresa motak dauden, eta horren inguruan, ze ideiak izan ditzaketen ikasleek hausnartzeko. Taldetan egindako hausnarketa bat izan da, eta egia esan, talde bakoitza bere bidetik jo du, ezta? Baina nahiko interesgarri izan da ikustea pixkat nolako helburuak izan ditzaketen, jasangarritasun helbururekin ere lotu egin dituzte, pixkat egindako enpresa horien ideiak, eta hausnarketa horren ingurun ere, bakoitzak zer rola izan dezakeen bere taldean. Orduan, ikuspegi horretatik, pixkat pentsatzea ikasleek zer nahi izango luketen edo enpresa motan lan egin dezaketen jakitea eta hausnartzea, eta inkluso amestea, ez da, ideia oso positibotzat hartzen dugu. Esperientzia polita eta berria izan da, izan ere, aste osoan ekonomia landuz ikustea nola talde ezberdinek, enpresa ezberdinak sortu dituzten, eta oso interesgarria da, barruan ikustea ze dagoen rol ezberdinak, eta egin ditzakegun hainbat proiektu ezberdinak eta denak baliagarriak direla, eta oso esperientzia polita dela iruditzen.